estaltzeko, orain arteko utxak konpontzeko hain zuzen be. Agustin eta Inara, zuek utxa askorik ez, 125 puntu horren adibide, baina abantailari eusteko saio ederra egiten duzuena. Agustin, mesedez, hartu lekue. 2 marrazki 2 mintzioka eta letra urirako 80 segunduak prest dituzu. Ia sobran geratzen diren batzuk. Nahizu nien hasi, Agustin? Denbora. Lehiua, kristala. Kristala, oso ongi. Zuaitza. Sagarra. Ez. Gaztaina, naranja. Ez. Fruitua. Ez. Hotz. Ai, abia zen, kabia. Txoritxu bet albuen. Gauza bat. Volantia. Alkolemia. Bai, bueno, aparatua. Alkola o... alkolimetroa. Bai. Bai, alkoholimetro hori da. Indartzu, muskulua, Baina, zehaztu? tableta, ez baina. Bai, tableta nola esate zai horri. Zer di horiek? Ez. Bestera batera, Ez Agustin? dakit nola esatea, muskulua, Bai, baina, flexiluak, zer di horiek? abdominala. Bai, ondo! Hartu lekua, Ai, eta bai. nola etorri da osaba Nafarra? Iesian, ez. Ez? Ez. Ea? Oztopoan, Ez? oinez. Oinez, hori bai! Osondo! Kabize, osondo onda txoritxu eta albuen egin eskero, iristen ginen. Ai, pasentzi gitxi, Agustin. Ondo, abdominala sartu da. bai. Sartu da. Eske. Goizto, Ondo. illa te zezkio, Itazan, inbestian moa eta gero Bai, erakutsi, Agustin, jamentik ikusten zute, zen markatu dago zen. Ez da oso erakutzeka. Grasatila Eta, dago inguruan. osondo, 4 segundu be bai, beraz, 4 kontzeptu. Eta 4 segundu, 84 puntu osondo. Hori argazkize oso ezagun egiten zitzaidan? Abai? Nik etxien olako batakot? Ander Teñigo, lako zuia zuek? Zakare bai? Ez horren beste edo hortxe? Ondo. Nik etxean olako bat daukat, baina armari joan gordeta. Tableta esate zailo. Pentsadot armariotik urte. Ander Teñigo, jinkara nordu, Nik hongo naiz gaur. Alde txikitsuek, Ander. Ia. Ba ez da ohikoa, ez da Ba, ez? ohikoa lan honetan aldaketak izatea, beraz estimatzen dugu. Inigo oso marrazkilari hona dalako besteak beste, ia Ander zela moldatzen dan. Sortan mutilek, Denpera. Erlojua. Bai. Erlojua, bai, ordularia, ongi. Kandela. Pintura. Zorrozkilloa. Txorrozkiloa, bai, ongi. A ber, aukeratuta. Zapoa. Igela. Kanguroa. Zera, arkakuxoa. Matxin saltoa. Matxin Matxin saltoa. zen. Ea, hurrengoa? Robota. Bai, oso ongi, hartu lekoa. Korre. Ondo? Ibileran, dotorea da. Usoa. Ez? Ante... eske... Elegante, ez. Tente. Ez? Ta... Katua. Katua, hori bai! Oso ondo aldaketa oso nahi zuie. Matxin saltoa txikitsu edala esan ezkero? Ja. Oso ondo ibilizarelako. Ander, ze agil zau, ze salto, ze ondo. Bai, ze politia izan da, ze kangurotik arkakusora pasagea. Bai. Bai, pixkate. Eta ze salto dotore boten zauen, ondo? Badana bikain, robota be ondo, bai. Katuek be 23 puntu ekarri ditu, 23 segundu sobratu zaizkilako. 103! Oso ondo! Kepatanot, ze ondo ibili dien danak, aurretik. Zeuek beste horren beste. Ja. Bai, ensaiatuta purtsu edo zer?
Bueno, zeu zer rengu bai. Zeo zer. Loizen nor egoten da, bizok, batera edo? Ano, zue padako zile lonja bat, eta... Bai, Batera? batera. Bai. Batera, zema laguna egoten zarian? Nahikoa. Bai. Hori zemata? 20 bat, bai. 20 bat, bai. Beti, hogei. Bueno, Ozeame. batzuten gitzia, Batzutan geunbiatu eta usen ingeiz, hau eta Eso, bar. bat sartzeko beste kurtenen bida, bastontzen hasi Bai, dezatu. Aforu eda ordu, ondo. Eta orduan ibilizarie publikoarekin ibilizarie edo publiko barik? Bueno, denetariko apurtxu bet. Denetariko ondo, orduan lotxabarik ingoz bile. Ia ba. Ian ordue? Ni. Hau pano, hartu leku mesedez. Garrantzitsue, harina itxi ganoraz, ke pasuaz geratu isilipez, bota aukerak, Bai. berari laguntzeko? Hau pano, denpora. Pertsona bat, Bai. patinek, saltoka dau. Txiki gabiltz. Ea, Zapatilek, kordoiek zapatilenak. Mine, ea, behiratu ondo. zuelie, Ez, banderie. ez, hotz. Anota aldatu nahi basu da, Golfa, ganditxua. minigolf. Takoiak ziren. Txiki biligara. Kamiseta bat. Etiketie. Vale. Etiketa, hori ongi. Iritsi gara, imintxo gara. Luze bat. Baitzekoa, argazkize. Klaketa. Klaketa oso ongi. Jateko zuzer. Bai. Zanaurizea. Bai, azalari Hartu hartu. lekrauria. Oso ongi. Horrela gustatze zait Lisoa. erropa. Lisoa, garbi. Ez? Fasiona. Leuna. Leuna, bai! Hori zao. Ez da eskeba. Hori zao, cariño. Bueno, beste. Leuna! Ze ondo! Liso, Takoiekin liso. ezagun emote zadaina maiero naukigune bai ondo. Ano, txigitxo biligara. Bai, ezta. Takoiek, titizek intzazuz kristenak, kristeko neskiri, neska. da takoiek falta. Ondo, eszenarioa untxizen hain barik. Bai. Ba, bai, Asmatu ikusi da zu? gainera nola Lurretik atera zen atabolako. lurretik eta... Ondo, lurretik eta dagoelako nederro. Da argi geratu de erropi gustatatzen hori lisue, Fasiona. fasiona eta garbize, ez da txertu. Ondo, laro gehieta maika puntu haupa, lau kontzertu da maika segundo. Oso ondo. Eta leia horrela xe dugu. Zarautzen 209 puntu. Albizturren eta Berastegin 218 puntu eta Gernikan 151 bat. Beraz, gaur, aurrera, Ander eta Inigo. Bigarren taldea sailkatu eta ia gertatzen dan, veteranoak eta etorri berriak lehian, tribonen berbak. Agustin eta Inara, aspaldi ez genuela elkarri ikusten triboren berbetan. Espaldi. Beno, alde handi xamarra dukazue, baina badakizu hau zer den. Berbaren ban behitzat asmatu beharrean zaudeten. Eta gaur, ara, ez gaude anabasan, baino anabasatik hasiko gara. Denbora! Agustin, anabasa nahaspila arratian. Bubaka. Ez, anabasa nahaspila arratian. Kuskandela. Ez, Keparen txanda? anabasa nahaspila arratian. Morgilla. Muskerrantzekoa amiku zen. Kuskandela. Arrapakina. Bugaka. Ez, Joder. anabasa nahaspila arratian. Morgilla. Muskerrantzekoa amiku zen. Kuskandela. Arrapakina. Utxikondoa. Bozkarioz. Bubaka. Ez, Bazen Agustin. anabasa nahaspila arratian. Morgilla. Muskerrantzekoa amiku zen. Kuskandela. Hartu alda. Boskarioz gaitxuki, bi Agustineko 2 puntu zarautzeran. Kepa eta not, jaitsuki bukatzeko aukera bat badukazue. Baina berba guztiak asmatu beharko zen ituzkete. Ea zer gertatzen den, sorte hon eta bagoaz. Denbora. Kepa, lotxa, Kuskurdura. bihurria liskartia, Endrezua. itxura txarrekoa bergaran, Pelajea. lo zerraldo, Tinki. aukeran, Autan.
zirikatu, izorratu, Amoniatu. eta indargabetu, Flakorratu. ikaragarria! Ba, ikaragarria, zita maitxu, kepa pozik zauz? Jo, ez egoteko moduan. Ez egoteko moduen egun puntu, osondo! Eta inpentsan, hementxe hautsi zaigu lehia. Zarautzen 229 puntu, eta Gernikan 251 bat. Aurrera beraz, Gernikarra! Agustin eta Inara, azken minutu bi berbara geratu gara. Bai. Bai, geuzek holan izaten dielako, Agustin hemen, edo gogoizen, edo tak, momentu batetik bestera, Bai. suerte kontuek eta hitz egiten egon gara, eta, Bai. bueno, Inara zen moduz, azkanien 10 saio. Bai. Ez da, perreza hemen 10 saio goten, eta 1.500 euro bebai, finaltxo batzuk eta eginda. Bai. Eta jaleku hartut, eta jagustu hartut, Agustin ja Inara. Bai. Zer moduzko esperientzia? Oso polita. Oso ona. Bai. Hasieran beldurra emoten dagoelako, bizok etxien egon, etxien zaz, jungo grami luzera, ez, eta txarto itxemadu, tonto itxemadu, bai askanien etorri. Bai. Nik uste, animatu beharko benituzela ikusten arian bikote guztia izan. Ez du, ikusten zu, bas. Hortxe, dudatan bali bazate, bai, etorri, bai, 10 saio, eta diru puxka bat irabazita, 1.500 euro. Eta, Andoni eta Maialen eri esan, haupa zuen amataitxe, haupa guztia eta Inara, mila esker!